Ondo, nire ondoan ez. Eta, bueno, hasiko geha pizka bat esposizio batekin, Laurak egingo du esposizio txiki bat, eta gero, ba, debatea zabalduko dugu ez, galdera batzukin, eta bar, printzipioz debatea, bueno, amaitu baina 10 minutu lehenago ere, ordu laurden lehenago, zabalduko dugu, ja, zuek ere zuen galderak edo iruzkina, komentarioak egiteko, eta, bueno, hola, dakau, behatzik laurden gutxiak arte gutxi gora bera. Orduan, ba, bueno, hasiko geha bere gala, denboraik ez galtzeko, eta hoxe, ba, eskerrek asko, eta, bueno. Arratsaldeon, bai? Arratsaldeon, eskerrek asko, Iñaki, eskerrek asko, eta bezareten guztiei. Ez zaituztegu ikusten, baina imaginatzen dugu horregongo zaretela. Bai, orain entzun, bai. Bueno, bateragune kasua ez da kasu isolatua eta hori jakin badakigu. Eta badakigu ere erantzun egiten diola politika zehatz bati oso neurtua eta pausu kontrolatuak dituena. Eta esango dudan guztia jakin badakigu, baina batzutan ikusten dugunean perspektiban konturatu egiten gara nola betetzen ari den programa bat hasiera-hasieratik programatuta zegoena. Bueno, lehenik eta behin, esan behar dugu Free Otegi eta Denol Free Rafa oraingo hau bihurtu dena, kanpaina hori pasadan urtean sortu zela, martxoan, eta Bruselan aurkeztu zen, eta hor zenbait ito edo zenbait puntu azaltzen ziren bertan. Lehenik eta behin planteatzen zen bateragunekoak bazirela bakiaren arkitektuak. Eta beraiekin egindako aldrabezkeria horrek erantzuten ziola egin zuzen ere ba, politika horri moztu egin nahi zuena bakigintzarako pausu bat ematen ari zena, benetan garrantzitsua. Aipatzen dudan moduan, zera hori, jakizuen ez berandu etorri naiz, errebento jauki dut kotxean, aldatu dut errobera, errepustozko errobera bazegoen pintzauta, azkenean lagun batek utzi dit kotxea, eta sartu naz orain minuto bat aretoan, eta oraindik kokatu behar dut nire burua. Bueno, orain noa. Esan dut lehen, bateragune kasuak erantzuten diola plan bati, eta plan hori hasi zen zutariko askok gogoratuko duzue zen planarekin. Zona Especial Norte. Zen plana ipini zen indarrian 1983an, eta ipini zuen indarrian hain zuzen ere Jose Barrio Nuevok. Begira ze sarkasmoa dan, plan horrek erantzuten ziola kontraterrorismoari. Esan dudan moduan 1963an. Eta neurri polizial batzuk hartu ziren oso estuak eta sistematikoki gizarte eta giza eskubideak zerzenatu egiten zituenak. 5 urte beranduago, 1968an, plan horren arabera bigarren fasea eratu zen. Lehen momentu batean neurri polizialak zirenak, gero izan ziren neurri politikoak. Eta hain zuzen ere, 1968an ipini zen martxan ardantza plana. Hau da, lehenengo neurri momentu batean polizialak ziren neurri horiek pasatu ziren beste eremu batera eta izan zen eremu poliziala. Eta hurrengo urtean, 1989an, pasatu zen eremu judizialera. Eta orduan, momentu horretan hasi zen sakabenaketarekin. Hau da, preso guztiak Herreran edo Alkalamekon zeudenak eraman ziren 1973 kartzeletara. Eta orduan hasi zen sakabanaketa. Baina insistitu nahi dut urteetan ze oso garrantzitsuak dira. 1983an zen plana, 1988an ardantza plana, 1989an sakabanaketa. Gal, egon zen indarrean, egon zen aktuatzen, 4 urtean, 1983tik 1987ra, hain zuzen ere. Eta 4 urte horietan, 27 pertsona erail zituzten.
Horren dakagun perspektibarekin eta hainbeste urte pasatuta gero, agian ez dago txarto gogoratzea, zenolako zigorrak jaso edo hobeto esan da ez zituzten jaso, Galen inplikatuta egon ziren haiek. Eta uste dut merezi duela gogoratzeak. Barrio Nuevo zigortu egin zuten 10 urtera, eta Rafael Bera ere bai. Biak atera ziren 3 hilabetera. 10 urtera zigortu zuten Miguel Plantzuelo eta baita ere Julian San Cristobal. Biak atera ziren 10 ordutara, ez da egun bat ere ez zuten egin kartzelan. Ricardo García Damorenea egon zen beste 10 ordu kartzelan, naiz eta beraren zigorra zen 7 urtekoa. Julen Elorriaga egon zen kartzelan 19 hilabete, eta bere zigorra zen 75 urtekoa. Rodríguez Galindo egon zen kondenatuta 75 urtera, bera ere bai, baina 4 urtera atera egin zen. Nik momentu hauetan gogoratzen dut ez bakarrik bateragunekoek egin izan dituzten 6 urte terdi horiek eta oraindik Rafa betetzen ari den zigorra. Datu hauek ikusten ditudanean burura etortzen zait Arkaitz Bellón, gogoratuko duzu seguruen. Arkaitz Bellón gaztetxo bazan, autobus bat erretzeagatik zigortu zuten 13 urtera, eta hilabete gutxi batzuk gelditzen zitzaizkienean kartzelatik ateratzeko, kartzelan bertan hil zen, etxetik 1006 kilometrora. 13 urteak beteta, autobus bat erretzeagatik. Segitzen dut sekuentziarekin, 1988 amaitu zen gal, 1989 hasi zen sakabanaketa, eta eraman zituzten preso guztiak 1993 kartzeletara. Justo gaur, 2 urte bete dira Iñigo Iruinek eta Juanjo Ibarretzek artikulu bat argitaratu zutela Garan. Kasualidadez urriaren 14an orain 2 urte. Eta bertan esaten dute. El proceso bateragune se inscribe en la lógica de un diseño político que toma cuerpo a finales de los 90 y que se materializa en el pacto antiterrorista suscrito por el PP y el PSOE en el año 2000. Los poderes del Estado, por supuesto el judicial, responden a la razón de Estado, persecución penal del diálogo, nueva ley de partidos e ilegalizaciones, alternando las mayorías de este país, régimen penitenciario de excepción y pronunciamientos judiciales con un evidente impulso político. Los tribunales han creado su propio relato sobre esos cercanos acontecimientos y lo han hecho al margen de hallazgos externos que permitan sustentarlo y en clara divergencia con la percepción que de los mismos tiene la mayoría de la sociedad vasca. Eta horretara joan nahi dut orain. Zergatik mantentzen da sistema penitenziario anker hau, zergatik mantentzen da sakabanak eta zergatik estatuak ez du ematen pausu txikiena ere horri buelta emateko edo beste modu batera egiteko. Batzutan entzuten dugu, sakabanaketa dala iraganeko kontu bat. Hau da, iraganetik datorren ondorio bat. Iraganean egon da politika penitenziario sistematiko bat, anker bat, eta omen estatua ez da konturatu gauzak aldatu direla, eta horregatik ere oraindik mantentzen du politika hori. Nik uste dut ez dala horrela. Nik uste dut beste logika bati erantzuten diola sakabanaketak. Nik ez dut uste iraganeko ondar bat denik. Nik uste dut gerorako tresna bat dela. Momentu honetan, baldin badago zerbait egitekoa da errelatoa. 50 urteko gertaeren errelatoa. Eta errelato hori egin gabe dago. Argi dugu mikrorrelato asko egin beharko direla pizka-pizkanaka errelato handi hori egiteko. Baina errelato egin orduko, estatuak behar du oraindik mantendu gerra egoera hori. Behar du mantendu planta, itxura, nola hemen dagoen gatazka bat, eta gatazka hori sustentatu egiten du, legitimatu egiten du esanez, gaizkileak oraindik daudela kartzelan.
Eta errealitatea da pizka-pizkanaka kopuru hori gutxitzen doala, eta orain bizpairu urte zazpireun preso baldin bazeuden, gaur egun dira 361. Hau da, ia erdira jaitsi da kopurua. Eta 5-10 urtean dozena gutxi batzuk izango dira. Eta egoera horren aurrean, Espainiako gobernuari gogorra egingo zaio sustentatzea berak sinatu nahi duen errelato hori. Errelato hori ez da mantenduko kartzeletan ere espadago kopuru nahikorik defendatzeko hemen gerra bat egondala eta hemen terrorismo egondala. Horregatik, momentu batean, komandoak atxilotzeari utzi zionean etxeokalako komandorik atxilotzeko, hasi zen atxilotzen inguruan zeukan guztia. Presoen zenideak, babes psikologikoa ematen zutenak, osasun babesa ematen zutenak, babes juridikoa ematen zutenak, eta orduan kolektibo hoe guztiak izan dira atxilotuak eta izan dira kartzelaratuak, eta oraindik ere baditugu babes talde hoietako pertsonak kartzelaratuta, hoien artean Arantza Zuleta eta Besarkada berarentzat, hain zuzen ere, estatuak behar zuelako kopuru nahikoa mantentzea kartzelatan, kartzelak beteta mantentzea, eta ja, etzeukan nola atxilotu komandorik. Eta hori da realitatean ere ikuspuntutik. Realitatea da, sakabanak eta mantendu egiten dela, gobernuak eta estatuak bere errelato propioa fundamentoz idatzi ahal izan arte. Eta horretarako behar du sakabanak eta. Zorionez, gizarteak gero eta argiago du horrekin amaitu behar dela. Eta ez da bakarrik esker abertzelaren edo esker subiranistaren inguruan dagoen percepzioa. 2014an, orain bi urte, soziometroak galdera batzuk egin zituen propio politika, kartzela politikari buruz. Eta 5 galdera, zehatzak, egiten zizkion jenteari, inkesta horretan, eta hauek izan ziren emaitzak. 6 galdera dira. Lehenengoa, nola ikusten duzu etaren indarkeria amaitu ondoren Espainiako gobernuak mantendu duen espetxe politika? Eta jendeak esaten zuen, 45%ek esaten zuen txarto. Eta bakarrik 12%ek esaten zuen ondo ikusten zuela. Bigarren galdera zen, zergatik uste duzu gaizki ari dela? Eta 64%ek esaten zuen sakabanaketa mantentzen ari delako. Horregatik ari da txarto Espainiako gobernua. Erdiak baino gehiago euskal gizartean, 64%ek. Bakarrik 17%ek esaten zuen bergizarteratzea ez delako babesten ari. Hirugarren galdera, zure iritziz, egungo egoeran, Espainiako gobernuak presoak Euskal Herriko kartzeletara hurbildu beharko lituzke. Eta hemen 4-3 esaten zuten, bai. 4-3. Hau da, 163. Bakarrik 115%ek esaten zuen ezetz. Laugarren galdera zen, zer iruditzen zaizu gaizo larri edo sendaezin bat duten etako presoak askatzea legeak ezartzen duen moduan? Eta hemen ia ere 4-3, hau da, 161%ek esaten zuen ondo iruditzen zait askatzea gaizo dagoen preso hori. 109%ek esaten zuen txarto ikusten zuela. 5. galdera zen, badira hainbat espetxe onura legeak preso guztiei onartzen dizkienak, besteak beste baimenak, asteburuetako irtenaldiak eta abar. Uste duzu espetxe onura hoiek euskal presoi ere eskaini behar zaizkiela? Eta 166%ek esaten zuen bai, euskal presoi ere eskaini behar zaizkie. 120%ek esaten zuen ezetz. Azken galdera zen, uste duzu egungo egoeran Espainiako gobernuak legearen barruan etako presoen bergizarteratzea edo reinsertzioa erraztu beharko lukeela? Eta iardiak esaten zuen baietz. Iardiak, ezen heltzen erdira, 147%. Preso guztienak salbuespenik gabe esaten zuten. Baina
beste hogeita bi batek gehiago esaten zuen bai, odol deliturik ez bazuten. Beraz, datuak ikusita eta hauek dira soziometroaren datuak, argi ikusten da, gizartea heldua da honezkero, naturaltasunez onartzeko sakabanaketaren amaiera. Gizartea honezkero heldua da onartzeko preso gaizoak etxera bidali behar direla. Eta gizartea ere heldua da honezkero onartzeko baimenak eta espetxe legeak ematen dituen onura horiek erabil daitezkela eta ontzat emango luke hori egin gobalitz modu naturalean. Hemen heldua ez den bakarra, edo hemen politika ankerra eta politika berezia daraman bakarra gobernua da. Baina nire ustez ez da inertziaz, ez da ganora bakokeriaz, ez da nagiaz edo ahaztuta daukalako, baizik eta berak nahi duen errelato politiko hori egiteko behar duelako mantendu tensio hori espetxetan eta beraz tensio hori euskal gizartean. Eta bueno, gero galderari badago erantzungo dut, eskerrik asko. Asko Laura, nahiko esposizio zabala izan da eta urte batzuk atzera joan da. Nik orain fokoa jarrirekan nahiko nuke, bueno, pixkat bateragune auzi horretan, ez? Azkenean Rafa Díez ere espetxean horregatik daukatelako. Bueno, duela 7 urte egin zuten polizia operazioa, labur edo, baina testu ingura aipatzearen, ez dakit, zergatik egin zuen momentu hartan operazioi Espainiako poliziak eta zertarako. Duela, Arnaldo. Bai, orain bai. Bueno, nik esango nuke, badiela aurrekari batzuk kontuan hartu behar direna kurartzeko bere garaian egin zuten, gure aurkako egin zuten operazio politiko-poliziala, ez? Eta aurrekariak dira, urte bat, bi urte lehenago, hautsi egiten direla eta erakundearen eta gobernu espainiarraren arteko negoziazioak Suizan, horren ondorioz batzuk kartzeleratuak gera, handik gutxira, eta kartzeleratze fase horretan, bai barruan eta bai kanpoan, nunbait, ezker abertzaleko hainbat kideen artean, eltzen juntzen erreflexio sakon bat, negoziazio ereduaren inguruan, estrategiaren inguruan eta barren inguruan, ezker abertzalari gauza batzutan asko kostatzen zaizkio ulertzea, baina azkenean, ikasi ere ikasi egiten dugu eta hori da bestea beste ezkera bertzalaren bertute bat. Eta gu oso kontziente ginen estatuak momentu konkretu batean gure aurka egingo zuela. Hau da, nik kartzelatik atera nintzenean, martutenetik atera nintzenean, brometan eta ez brometan esaten nion Rafari eta Arkaitzei eta mundu guztiari eta hainbat kidei. Zer eta aldaketaren protagonistak gu bilakatu gintuzten, operazio poliziala egin zutelako, baina baziren zorionez eta horrek ematen zigun komisaria nahiko lasaitasuna beste kide batzuk protagonismoa eta anonimatuan daudenak gurekin batera lanean ari zirenak estrategia aldaketa egiteko. Eta guk oso kontziente ginen denbora nola baitere tasatua geneukala estrategiaren aldaketa hori egiteko. Gu bagenekien estatuak bazituela baliabide nahikori jakiteko zertan gemiltzan eta konbentzituta geunden horren aurrean berriz ere errepresioaren aldeko apustua egingo zutela. Beraz, tasatua geunkan nola baitere urte batetako lana geneukala aurretik eta urte batean gutxi gora bera urte bat lortzen bagenun nunbait estrategia aldaketaren autua eta aukerak asko zabalduko zirela, ez? Horren, lehenik eta bine esan da, bateragune kasua deitzen da, baina kuriosoki gure sententzian argita garbi esaten dute ez daudela frogarik esateko gu bateragunekoak ginenik.
bera oso famatu eginda batera june auzia, baina justoki sententzian argita garbi esaten du, etzego lafrogarik esatekogu inongo batera gunenik ginenik, ez? Eta bueno, horren arabera gero intzuten, sententzia bat nahiko eskandalosoa termino juridikoetan, baina operazio politikoa zen. Garzonek orain esaten du, eta orain, bueno, telebistetan dabil biktima bezala, baina Garzone pribatuan oso argi esaten du zergaitik egin zuten operazio hori eta nork agindu zuen operazio hori. Hori pribatuan esaten du, ni beti animatzen dut ea publikoan esaten duen gauza bera, baina oraindik ez du egin, ez dut itxaropenik galduko, baina pribatuan esaten duena da Rubalcaba jaunak agindu zula operazio hura eta operazioaren helburua zela, nolabait ere, batzuei lepoan boztea, zirkulazio politikotik kanpo uztea eta azken finean estrategia aldaketa ekiditzea, ez? Hori zergaitik? Ba, bueno, guk momentu aretan nahiko argi geneukan, bueno, bazegoela estaduan interes bat, barne etxai bat sustengatzeko, mantentzeko, estaduak oso argi zeukalako bere proiektu eta bere kohesiorako, balako bariabideak behar zituela, zeren eta estaduaren proiektua oso zutabe haulak zituela, ez? Orduan gero koinzidituzun eta bueno, ez naiz gehiegi luzatuko, baina pixkat egungo kontestua ulertzeko nik uste komenigarria dela azaltzea zer suposatu zion estatuari ezker abertzalearen estrategia aldaketak eta zer suposatu zion borroka armatuaren amaierak eta unilateralki erabakitako erabakia izatea estatuari, ez? Orduan ikusi dezutenez krisi ekonomiko latzarekin, krisi finantziero latzarekin eta nik esaten dut eta beti esaten dut eta rebindikatuko de berriz ere besteak beste ezker abertzaleak egindako estrategia aldaketaren ondorioz estatuan sekulako krisi estrukturala sortu zen eta azkenean krisi estruktural hori da 1978an eraikitako erregimenaren krisi estruktural bat. Eta beraz, monarkia zalantzan jarrita zegoen, korrupzioa nabarmena zen, bipartidismoa krisi sakonean zegoen, eta gainera, gure aldaketa estrategikoak balio beharko luke, beste gauza bada, gazteak gauzak egin ditugu ongi eta zeintzu gaizki eta guzti horretaz ere behar da hausnarketa bat egin, beharko luke, ba, 1978an eraikitako erregimen hori nolabait ere gainditzeko eta Euskal Herria beste zenatoki demokratiko batean jartzeko, ez? Orduan, ze gertatzen da krisi ekonomikoarekin eta gehien bat barne etxai hori denetarako balio duna, eta ikusten duzuenez hemen Laurak orain azaldu du ere oso argi, momentu honetan ere atzo ikusi genuen beste operazio polizial bat, beste zulo baten inguruan, eta guztiri, beraiek behar dute etengabean rekreatu badagoela etxai bat oraindik hor mantentzen dena, beraiek oso argi daukatelako horrek osionatu egiten dula, gero eta gutxiago, estatu proiektu bat. Eta ez digutena barkatzen inundik inora ez da, nola baitere barne etxai hori kentzea, eta benetan aukerak eta baldintzak sortzea, ba benetan gatazka politikoa areagotzeko eta Euskal Herriak askapen nazional eta sozialan urratsak emateko. Beraz, operazio politiko bat zen, helburua zen estrategia aldaketarik ez egotea, estrategia aldaketa ezin bazen egotzi hori estizio batekin egitea, eta ezker abertzalearen krisi sakon batekin egitea, eta bueno, guk ordaindu genuen horren prezioa, eta zoritxarrez, ba, Rafa jarraitzen du hori ordaintzen. Hau da, beraiek ez zuten inundik inorarez egungo estenatokia eraikitzea, eta erabaki bat hartu zuten, eta erabaki izan zen, guk zirkulazioetik kentzea, pentsatuz, gu zirkulazioetik kenduta bi gauza gertatuzko zirela. Bata, etzela egongo estrategia aldaketarik, edo gutxienez estrategia aldaketa hori sekulako estizio eta kalapitaren artean egingo zela ezker abertzalean, ez zuten lortu gauza bat ez bestea, eta guk nola nori ez zuten lortu, ba pagatu dugu kartzela luzearekin egindako autori, baina bueno, oso harro gaude egindako autoaz, eta uste dugu, herri honek momentu honetan aukera baldin baditu urrats sendoak emateko termino kualitatiboetan prozesu nazional eta sozialean, bestea beste da, bere garaian jakin izan genuelako etxaiaren jokuan ez erortzea, eta etxaiari arazo potoloago bat mai gainean jartzea. Bueno, goazen aurrera, ez? Zazpi urte pasatu dira, zazpi urte hauetan gauza asko gertatu dira, asko historikoak.
herriaren errelatoa idazten denerako ere, errelato historikoan. Dena dela, bueno, zuek, eta badakit galdera luzatu daitekela, segun erantzuna, baina zuen nola laburtuko zenukete, ze hor autokritika egiten da askotan, gauza asko ez diala ondo egin, beste batzuk bai, bueno, nola laburtuko zenukete zazpi urte hauetako emana? Bai, baina egiten guet. Bueno, ni nago hemen, batetikan Rafaren kide eta laguna naizelako, zuetako asko bezala, eta lujo bada niretzat ere tarteka bisitan joatea, eta kristalan atzekaldetik musu batzuk, eta txiste batzuk, eta besarka batzuk dakaino batzuk egitea. Eta orduan, laguna izen aldetik, San Rafak esan ziala Josemari, eta gaur goizean Donostian haren askatasunaren alde orkestu duan plataforman ere azpimarratu da, beak ala nahi zuelako, erna honi bakarrik. Orduan, herri honetan eta salbuespen legediari buruz izketan ari gara, esan hemen, sala honetan bertan parot doktrinarekin, ba, haren zigorra legez zarrita zegoena, baina urte asko eta asko eman dituzela lagun batzuk kartzelan, ilegalki, eta zer teorian, esan Santi Arrospide daukaguna ere gaur egun ba, betetzen nahi dana legez zegokiona, baina askoz gehiago, Frantziako eta zigorrak gehituta. Esan Rafa Bera ere, bere ideien politikoen gatik, bere borroka politikoen gatik, bierak egitea gatik, proposamenak egitea gatik, eta bake gintzaren alde egitea gatik, dagoela kartzelan momentu honetan. Eta Ibon Fernandez ere, hilo badaukadana, eta laguna, zue bezala, pues gaixorik dagoela larriki, lan emezanen esklerosian izkoitzarekin, eta naiz eta medikuek, espertuek, esan duten kalean behar duela, babarruan dagoela. Eta Peio, Javi, Aitzol, ba, eundaka milaka kilometro ditugula dispersaturik. Orduan, Rafarekin batera, guzti hoien, gure herriki den, eta gainontzekoen askatasuna eskatzen dugula, eta hori Rafak esan zian azpimarratzeko. Hori lehenik eta bain. Baina, bueno, banago hemen ere, pixka bat, zai, paiaso nahi zelako. Ez? Bueno, paiaso. Eta, bueno, esan, itzeiten ditugun kontuekin, eta askotan motibore badugula triste goteko, eta pankartari usteko, eta borroka egiteko, eta horrela egin dugu urte luzeetan, eta egingo dugu aurrera begira ere, eta pankartari eutxiko dugu oraindik nola ez. Baina, bueno, gu hasi ginen lanean, paiaso gintzen herri honetan, euskaratik, alaitasunetik, oindela ja, 50 urte laizter, eta denboraekin kontuatu ginen eredu ere baginen laurrentzat, eta balore sozialak lantzen hasi ginen, irratia entzunez, erre gintzen lanean, eta bar, eta aukera izan dugu urte luzeetan elkarte askorekin lan egiteko, familia eredu ezberdinen elkarteak, gaxori dauden aurren elkarteak, nazioartean lan egiten dutenak, eta kulturan istasuna lantzen dutenak, eta bueno, gaixotasunak, pila bat atzu ere ospitalean izan nintzen, askotan elkarte hauekin, bueno, gauza asko ikasten dituzu, ez? Pues, geure borrokan murgiluta gaude, eta gure herriak duen askatasun falta, eta autodeterminazioa, eta legedi, salbuespen legedi hauek, eta bar, eta bar. Eta, bueno, pues, ez dakit, aukera izan dugu, eraskotako jendeakin lan egiteko, aurrekin lan egiteko, eta aurrak bezala, pues, herri honetan txikiak diran beste pertsonak, ez hor alboan. Alboan izaten direnak, ia beti ez. Eta, bueno, haiekin gauza asko ikasi dugu. Askotan joaten zara ustez ematera, eta konturatzen zara jasotzen nahi zarela, eta ikasten nahi zarela, eta aberasten nahi zarela. Eta horrek eman digu, umorearen beste perspektiba bat, ez? Askotan galdetzi dute, zer da umorea zuentzat? Bueno, batxiste bat, baino aratago, barreal gara bat, baino aratago, umorea, eta hori ikasi dugu lanean da, jarrera bat. Bizitzan duzun, jarrera bat, jarrera baikorra, jarrera itxaropentsua, jarrera eraikitzailea, jarrera alaia, eta, bueno, pizkati, bai aso gintzatik ere, hori azpimarratu nahi, azpimarratu nahi nuen. Askotan motiboa bauzkagola triste egoteko, baina, bueno, txikia gara, borroka ingo dugu, pankartari utziko dugu, baina umoretsu, alai, irribarra aurpegian, eta, bueno, ba, Rafakin beti bizitetan bukatzen den bezala, musu batzuk emanda, bezarkada batzuk, eta aurre eginez. Bueno, hori batetik anu izan inumar.
Bueno, zazpi urte horiekin sartze geha, edo... Bueno, ni sartu nahi. Venga. Ia, horren zazpi urte Ezker Abertzalea legala zan. Eta nik uste dut, horren nik ez dugula nekorik ponderatu, ze nolako eragina izan duen 10 urteko ilegalizazioak. Uste dut, pasatu barela osoaren ilegalak izatetik ilegalak izatera, eta zurrunbilo horretan oraindik ez dugula nahiko azterketarik egin, horrek eragin dituen moduak, tik batzuk, ohiturak, inertziak, eta gerora egon diren akats batzuk seguruen hortik datoz, hain zuzen ere, ebaluaziorik egin gabe, pasatu ginelako normal funtzionatzera, konturatu gabe 10 urte horiek izan zuten eragina. Kontuan hartu behar da, orain zazpi urte ilegalizaziotik pasatu ginela gutxira, orain 6 urte bildu sortu zen, handik 2 EH bildu eta orain 3 sortu. Hau da, eskara konturatzen, gaur egun dagoen egoera, ze denbora laburrean, eraikidan, ze prisarekin, eta zirkustantzak ikusita nahiko ondo. Noski, akatzak egon izan dira, eta nik uste dut ikasteko balio dutela, normalean, arrakastak baino gehiago irakusten digulako akatzak, ez? Eta akatzetariko bat, labur bilduz esan daiteke, ba, agian ez talaneko arrazoia izatea. Esplikatu behar da arrazoia. Pedagogia egin behar da. Azaldu behar da zer egin nahi den, zer egiten ari den, eta nola egin nahi den. Eta absolutismo, ez dut esango ilustratua, baina bon, absolutismo sozialista, edo soberanista, edo independentista, ez da bide ona, ez baduzu lortzen zurekin batera eramatea komunitatea, kolektibo eraman behar da batera. Ze norberak ikusi dezake oso argi, nola egin behar diren gauzak, baina ez baduzu jendea, taldea, ez baduzu zure kolektiboa zurekin, orduan alperrik. Eta nire ustez hori da, atera aldugun konklusio bat, ba, zazpi urte hauetariko akatz batzuetatik. Baina ez da txarra konturatzea akatzekin, baina bai egin behar da azterketa. Bai egin behar da. Nik ez dakit oraindik hauteskunde denborarik izan dugun hori egiteko. Uste dut egiteko momentua da, 3 ez da egon hauteskunderik, zorionez, bueno, espadago abenduan. Hori da beste bat. Baina, bueno, horiek ez naute gehiagia arduratzen. Baina 3 ez dago hemen hauteskunderik, ez autonomikoak, ez udalekoak, eta uste dut, tarte polita daukagula, ez zuzen ere, ba, patxada hartzeko, pentsatzeko gauzak nola egin, eta batez ere, asmatzeko gure burua, berrasmatu behar dugu gure burua. Ze, uste dut, edozein pausu ematen dugula ere, jendearekin egin behar dala, bestela, akabo. Bueno, zazpi urtetako ibilbidearen inguruan, pues, luze jungo zen, egitea, sakontasunez eta behar den rigorearekin azterketa bat, ez? Ni gauza bat, hasiko nintzak autokritika batekin, uste dute, ez dakit noraino, orain dela 7 estrategia aldaketa ongi azaldu zen, ez dakit noraino konpartitu egin zen, ez dakit noraino juntzen auzoetara, lantegietara eta herrietara azaltzera zergaitik ematen zen, zeintzu ziren arrazoiak, zeintzen azterketa, egiten genuen azterketa nazioartekoa, Europakoa, Estadukoa, Ezker Abertzalearena, uste dute dinamika hori etzela oso egoki egin, ero etzela egin, eta horrek nik uste dut sortu dituela hainbat arazo. Besteak beste, gure estrategia berria oso erretz ulertzekoa delako, eta da, guk planteatzen dugu ibilbide horri bat, demokratikoa dena, Euskal Herria estatu bilakatzeko eta estatu hori ezkerretik ere egitzeko. Eta horrek dakan arrazoi bakarra, eta horrek dakan bermari bakarra da gehiengo herritarrak sortzea.
Oda, gu konbentzitu behar ditugu, gure herritarrak hori dela bidea, hori dela xedea, hori dela helburua, eta horren inguruan jende antolatu behar dugu eta borrokatu egin behar dugu, bestea beste, baditugulako bi estatu parean, ez direnak oso zibilizatuak eta ez dutenak nolabait ere atenditzen arrazoietara. Beraz, nik uste dut, esplikatzerakoan eta saltzerakoan estrategia arazo bat egon zela. Eta estrategia oso simplea da, gu behar dugu, Komunidad Autonomo Baskoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian gehiengoak osatu estatu baten alde. Eta gainera behar ditugu gehiengoiek izan, ero gure baitan, ero aliantza politikaren bidez, ezkerrekoak, ero gutxienez aurrerakoiak, estatu hori gehiengoaren zerbitzura jartzeko. Eta gehiengoak sortzearekin bakarrik ez dago bermatuta estatu bat izango garenik, bestea beste bi estatu dugulako parean, eta beraz bi estatu horiekin konfrontatu behar dugulako. Beraz, hori esan da nik esango nuke, badoidela alde positiboak eta alde negatiboak. Nik alde positiboetan esango nuke, guk estatuaren posizioa asko aldu dugu, estatuak gero eta zailtasun gehiago ditu, ematen baldin badu ere kontrakoa zailtasun gehiago ditu arazo politikoa aurre egiteko, Katalunian hori oso garbi ikusten da. Ikusten badituzue azken emaitza elektoralak adibidez PP eta PSOEren artean 18 egiten dute independentismoak 18 egiten ditu parlamentu horretan, beraz gu momentu honetan bi alderdi unionistak bezain indartsua gera eta ematen badugu bista pixka bat atzera ikusiko dugu, ez dala, orain dala denbora asko Trumpekin egiten balin bazuten ere Komunidade Autonomo Baskoan PPren eta PSOEren gobernu bat zegoela, beraz beraien posizioak gero eta marginalagoa da direla termino politikoetan. Uste dut ez genuela lehen aipatutako estrategia simple horretan ongi baloratu eukitako emaitzak oaindala laurte, lortutako sekulako boteri instituzionala, Donosti gobernatzen egon ginen, Gipuzkoa gobernatzen ari ginen, beste bada ze balantze egin behar den gauza batzutaz egindako lanetaz, eta momentu honetan bada gauza bat nik uste dut askotan ez dena baloratzen, eta da nor sinistuko luke oraindala 5, 6, 7, 8, 10 urte independentismoa Iruñako hiriburua gobernatzen egongo zela. Inork ez luke hori sinistuko eta hori gertatzen ari da, ez? Beraz, horrekin batera aliantza zabal bat osatu dugu bere zailtasunekin, independentismotik, ezkerretik ero gutxienez aurrerakoia den proiektu batetatik, Eusko Alkartasunarekin, Alternatibarekin, Aralarrekin, eta gauza bat esango dizuet, proiektu horrek oraindala 4 urte Laura lehendakariga izan zela sekulako emaitzak eduki zituen. Eta gauza bat esango dizuet, orain arte seguraski inork ez duena esan. Egun horretan, hauteskunde egun horretan, atxaldeko ordubitan enkuesta guztiak EH Bildu ematen zuten garaile hauteskunde horietan eta garaile erretz. Gero atxaldean gauzako gertu ziren pixka bat. Baina emaitza sekulakoak eduki genituen. Baina badira gauza batzuk ere gaizki egin direnak, ez? Eta zer da niretzat paradojikoena egoera guzti niretzat neri kartzelatik ateratzerakoan eta kartzelan eta suposatu Rafari gauza bera gertatzen zaiola paradojikoena guk estrategia aldatu genuen gatazka politikoa areagotzeko, aber hau ulertzen den ongi, guk estrategia aldatu genuen gatazka politikoa areagotzeko. Eta gertatu dena da gatazka politikoa desagertu egin dela. Hori da paradojikoena. Hau da, sekulako baldintzak sortu zirenean, gatazka politikoa, termino demokratikoetan bai, baina konfrontazioan estatuarekin egiteko, gatazka politikoa desagertu egin zaigu, hor PNV badu bere papera eta bar, hor PNV badu bere ardura eta bar, baina guk ere badakagu ardura hori. Eta beraz, nik uste Laurak aipatzen zuen refleksioa hortik hasi behar dela, da, zer gertatu zaigu hori egiteko, hori gertatzeko, ez? Eta nik bai uste dut horretan, bi gauza gertatu zaizkigula, bata, ezkera bertzaleak eta independentismo, baina kasunetan ezkera bertzaleak, ez duela jakin izan, lehenik, jendeari esplikatu eta saldu zertan datzan estrategia, zertzen helburua, bigarrenik gure antolakuntza eta funtzionatzeko moldeak ere ez ditugu egokitu, eta bai uste dut ere, ezker abertzalearen partetik esaten dut hau, borroka esparru batzuk ere, nolabait ere, bastertu egin ditugula, ero gutxienez ez ditugula aktibatu beharko ziren bezala, ez? Hori ingo nukenik balantze bezala, eta balantze horretatik uste dut orain refundazioarekin eta, bueno, emaitza elektoral on batzuk ematen diguten lasaitasunarekin, berriz ere gauzak argitu eta martxan jarriko ditugula. Hor, bueno, gatazka politikoari heltzeko diseinuan aldebakartasunaren aldeko apustua eginez,
azaleratu dira arazo batzuk, ez? Azkenean, hainbat alor oso importanteak dianak, ez daudelako ba, alde bakartasuneko urrats hori egiten duenaren esku. Eta hor dago bereziki presoen gaia, ez? Ezker abertzalearen txat bereziki sensiblea dan gai bat, enborrezkoa eta barru-barrutik bizi duena, ez? Eta hor somatzen da, ikusten da, deskontento bat, desilusio bat gai horrekin, nola heldu hartzaio gai horri? Nola ikusten duzu heldu hartzaiola gai horri? Ikusita, estatuek orain arte behintzat, euren agenda inposatu dutela, eta euren agenda horren aurrean ez dala egon nahiko indar sozialik, ba, hori gainditzeko, ez? Nola irudikatzen duzue hemendik aurrerako pausuak edo? Alde bakartasunarena kuriosoa da, hain zuzen ere, estatua izatea hori deituratu egiten duena, kritikatu egiten duena, ze norbaitek alde bakartasuna egiten baldin badu, estatua da. Hau da, berak egin dezaken hori, edo egiten duen hori, gero, lasai asko kritikatu egiten du, gainontzekoek egiten badugu, ez? Oso gai delikatua da. Oso gai delikatua da, ze hain zuzen ere, jakin badakigu hori dala estutu egiten gaituena, hau da, hortik harrapatuta gaitzakete, hortik gaude hartuta, eta orduan hori jakinda tentazio esaliteke, bueno, aska gaitezen horretatik, eta gainditu dezagun oztopo hori, eta goazen gehien mintzen duen horretara, baina bestalde batetik ezin dugu egin inondik inora, konsustantziala dalako, hain zuzen ere gure borrokan, ez? Beraz, ezin da saltu egin oztopo horren aurrean. Eta horrek, hori da gertatzen zaiguna, ez niri kostatzen zaitasko presoen zenidei esatea begira, zure alaba, zure semea, egongo da, estatuak nahi duen arte, eta gainera ahal badu luzatuko du, eta ahal badu asmatuko du ingineria juridikoa, hori inoiz amaitu ez dadin. Zergatik, borroka amaitzen ez den bitartean, horiek egongo dira bahituta. Errealitate hori badakigu. Nola egin, seguruen aldi berean alde bietan jokatzen. Ez? Hau da, inolaz ere ez usten borroka hori eta rebendikapen hori eta alegin hori eta energiak eman horri egin behar delako, bai ala bai, baina aldi berean hasi eraikin estatua, ez? Hasi eraikitzen formula berriekin, ze egoera asko aldatu da, lehen Arnaldok aipatu du, baina alderdiak orokorrean ez dira aldatu, eta jenteak ez du funtzionatzen lehen bezala. Agian dauzkagun eskema zaharroiek ez dute funtzionatuko, ze jendea ez da bilduko guk nahi dugunean biltzea. Jendea mugituko da behar izana sentitzen duenean. Eta orduan igual erakarri ordez egin behar dena da atzetik joan. Non sortzen den mugimentua han egon. Ez pretenditu gure mugimentura hurbilduko direnik. Baizik eta adi egon etengabe mugimentua sortzen den lekuan, horrek esan nahi du hor behar izana dagoela, orduan behar izan horri erantzun. Naiz eta agian ez izan estrategikoa gure eskema potolo horretan, eta agian bazterrekoa izan. Ez ustetan ibiliko gara etengabe. Gitzien espero dugun momentuan sortu daiteke, hain zuzen ere, indar metaketa hori, jendearen erreakzio naturala, espontaneoa, eta horregon behar da. Hau apostu bat izango da, nik horrela ikusten dut. Ikusten dut momentu honetan, agian ikusita nola dagoen egoera laborala, proletargoa, bueno, luze emango luke teoria saltzeak, baina galdu egin zaigu proletargoa, ez dakigu non dagoen, eta igual baliteke erantzun feministatik edo baliteke
ez dakigun ondik ateratzea hain zuzen ere txispa hori momentu batean posibilitatuko duena indar metaketa hori eta konfluitzea basakabanatuta duden indarrak, ez? Nik uste dut oso imaginatiboak, oso intuitiboak, jokatu behar dutela alderdiek eta jokatu behar dugula guztiok hain zuzen ere egoteko behar den lekuan, behar den momentuan, naiz eta paperean ez izan guztiz estrategikoa. Baina mugimendu badago hor egon behar da. Bueno, ni komentatu hemen herrian saren ere banagoela, eta sarek lan bat egiten du Europako instituzioetan, ONU-n, lan egiten du Jaurlaritzan, Nafarroko gobernuan, bagoaz dago iparralden, sindikatukin, eragilekin, alderdiekin, lan bat eramaten du mugitzeko, konplizitateak eta gehiengoak sortzeko, baina importantea da herri aktibazioa. Bilar bertan manifestazioa daukagu Donostian, Arratsaldeko bostetan, eta herritarrok hartu behar dugu lekukoa, korrikan bezala gure esku, nolabait herri aktibazioa eman da lortu dezakegulako agenda politikoetan, gai hauek ere aurreneko postutan egon daitezen. Eta ikusten ari gara Euskal Herrian ere bai, gehiengoa erabakitzeko eskubideen alde, gehiengoa soluzioen alde, giza eskubideen alde, bakearen alde, askatasunaren alde, eta horren alde egiten ari garenok oro har, indarra hartzen ari garela, gehiengoa lortzen ari garela, eta aktibazioa horregatik dela importantea, ez? Horren alde egingo ez dutenak indarra galtzen joango dialako. Eta bestetikan, proiektu berriari begira, ni askotan tokatzen zaite gazten gana ere, txikitan titia emanielako, eskoleta eta itzaldiak eta ematea eta partekatzea, hola pintadutata, eta joatea, eta zergatik euskeraz, zergatik imadugu euskeraz, ez? Galdera igual gaztea zarenean, eta, bueno, eta esatezu, bera, euskara txikia da, eta izaukina bezala, korronten kontra egin behar du. Eta batzutan, txikitasunak, edo askotan, empatizetzera eramaten zaitu, txikiak direnekin, borrakan egin direnekin. Eta euskaraz hitz egin da, seguraski, bat egingo dezu ere emakumeen borrokarekin, feminismoarekin, ekologiarekin, justizia sozialarekin, gau bezala txikia diren beste herriekin, eta euskara hizkuntza komunikatzeko tresnaz gain, bada ere balorea transmititzeko bide bat. Eta hizkuntza zari garenean, herria zari gara. Eta hori txikitasunetik egitea, errezagoa izan daiteke. Titanic badakizuen nola jozun, izabera handi baten kontra, eta nola ondoratu zen. Txalupa batekin errezago emango genuke buelta. Txikitasunak aukera ematizu mugitzeko, aldatzeko, elkartzeko, auzolan egiteko, proiektua diseinatzeko, aurrera egiteko. Eta aukera asko dauzkagu. Gure herrian bertan Lasarte horian, goienerren energia lantzen nahi dan herritarra daukagu, buru belarri. Kimikaria dianak, gizarte gaietan lanetan dutenak, toki askotan lanetan dutenak eta jakinduria asko daukatenak. Agian egitura politikoetan militatzeko, parte hartzeko oso modu zurrunak izan dira. Komite lokala, eskualdekoa, bestea. Eta herria egiteko, militatzeko, aportatzeko, sektore eta gai asko daude. Eta segurazki, ireki barko genituzke ateak eta leioak eta parte hartzera animatu eta parte hartzeko bideak eskaini eta inurria bezala elkarrekin lan egin. Eta txikitasunetik lortu dezakegu proiektu erakargarri bat gure herriaren zat eta bizitugun munduaren zat. Abantaia bat ere, bada. Bai? Zumelagoa getorei eta... Bai. Nik uste dut, lehen aipatu dut ez, estrategia berria saltzeko era simple batean esan daiteke lehen aipatu izan dudana ez, gu badakagu ibilbide horri bat, gehiengoak osatu behar dituna, ero gure baitan, ero aliantza politiken bidez, estatu baten alde ez, hori da estrategia berria eta horretarako proiektuak eta jendea seduizitu, komezitu eta bar egin behar da eta gure ganatu ez, ero gure proiektuarekiko atxikimendua sustatu ez. Eta estrategia berri horretan alde bakartasunak eukizun sekulako garrantzia guretzat.
Zerraitik, ba, garai batean konturatu ginelako, nunbai, ba, zegoela askapen estrategia bat herri honetan, derrigorrean pasatzen zela estatuarekin akordio bat egiteagatik. Derrigorrean. Orduan, gure estrategia, askatze estrategia horretan, beti zegoen trengeltokioa, nun derrigorrean estatuarekin akordio bat euki behar genuen. Termino politikoetan ari naiz, eta presoen gaietan, eta barretan, eta... Bueno, heldu zen momentu ban, una reflexio izan zen, hori sekulan ez zen gertatzen, azkenean estadua beti ezezkoarekin erantzuten egiten zuen, eta galdera zen, badakagu estrategia, erosdakagu estrategia, borge gure estrategia, estaduaren menpean baldin badago, nola baitere esateko, eta ez badakagu indarrarreman nahikorik estadua menperatzeko, ba estaduak arretza du gure estrategia neutralizatzea, eta da, ezetz, esan ez, zuk. Tope egiten duzu paret baten kontra, ez? Orrun, egin genuen hausnarketa izan zen, agian, Euskal Herriak posible du estatu bat egitea, estatuarekin akordiorik egin gabe, agian. Agian, ez da beti beharrezkoa estatuarekin akordio bat egitea. Horrek ez du esan nahi, uko egiten diogula akordioari. Baina agian, pentsatzen genuen, Katalunian gertatzen ari den bezala, akordiori gabe ere posible dela bide bat egitea. Eta gero ikusiko dugu, eltzen geran ero ez, ero posible egiten dugun ibilbidea, alde bakarreko ibilbide horrekin, momentu konkretu batean, estadua behartzea, nunbait, zurekin esertzea eta akordio batetara eltzea. Ez? Beraz, alde bakartasuna da, estrategia horren faktore klabe bat. Ze arazo daka horrek, gatazkaren ondorioen esparruan, alde bakartasuna badu maniobra margen edo tarte mugatua. Azkenean, kartzeletako giltzak bere dituztelako. Eta PP heldu zenean gobernura gauza bat egin zuen. Atea itxi eta giltza itxasora bota. Tozan zuen, hor konpo, ni horrez naiz mobituko. Horren aurrean ze gertatu izan du da, ba, beraiek bilakatu dituztela presoak momentu honetan, baituak lehen, baitu politikoa balin baziren, noain are gehiago dira, txantaje bezera erabiltzen dira, badakite mina egiten digutela, badakite gainera horrek, zatiketa sortzen dituela, badakite etxipena sortzen dula, eta horregatik egiten dute, egiten ari direna. Hau da ez da estrategia bat bakarrik krudeltasunetik egiten dena. Badu helburu politiko bat, eta helburu politikoa da, gu buruan sartzea, ez dagola, inondik inodarez aurre egiterik, beraie badituztelako baliabideak hori gelditzeko eta arazo politikoa gelditzeko ere. Horren aurrean, ba, kolektiboak berak eman ditu urrats batzuk, eta gehiago emango ditu etorkizunean, eztabaida bat burutuko duelako zeregin horren inguruan eta bar, guk uste dugu alde batetik, baliabide guztiak erabili behar direla presoak askatzeko, gure ustez ateratzen dugun bakoitza aktibo berri bada independentismorako eta baitu bat gutxiago estatuaren zat, eta gu filosofia horretatik hartzen dugu presoen askatzeak, oda, ateratzen dugun bakoitza, alde batetik bere familiaren lagunen eta bat sufrikarioa arindu egiten du, baina beste alde batetik aktibo bat bere ganatzen dugu prozesurako eta beraiek gatibo bat galtzen dute eta hipoteka bat gutxiago dauka independentismoak aurrera egiteko, eta zentzu horretan azken erreflexio bat. Hau da, lehen aipatu du zer dan estrategia eta alde bakartasuna zer garrantzi duen. Guk ezin dugu presoen gaia aztertu eta presoen gaiaren inguruan hausnarketak egin eta planteamentuak egin, berriz ere gure buruan kokatzen baldin badugu partida hori estatuarekin jokatzen dugun partida bat bezala. Hau da, gu jarraitzen baldin badugu pensatzen, partida hori estatuarekin jokatu behar dugula, estatuak bere baldintza jarriko ditu, eta gainera giltza botako du, eta esango du, bueno, ni presio nahikorik egiten ez diazuen bitartean, hemen ez naiz mobituko. Eta gainera, bigarren helburu bat bilatzen dut horrekin, eta da, presoak gauden bitartean, nola, ez dezuten beste motatako prozesu politikori martxan jarriko, ba, perfecto, ez dut mobituko. Zen eta horrek ekiditu egiten du, benetan, zuen proiektuaren aldeko prozesu hori martxan jartzea. Orduan, nik azkenengo esango nukena da, presoen afera ulertu behar da gure herriarekin egiten den eta jokatzen den partida eta tablero batean. Ez estatuarekin jokatzen den partida batean. Beraz, presoak erabakitzen badute baimenak eskatzea erostaki zer egitea, erostaki zer bide jorratzea, ez da estatuak baldintza jartzen dituelako eta baldintza hori jartzen dituelako estaki zer egiteko. Da, uste dugulako bide hori gure herriarekin jokatzen dela. Eta preso kolektiboa momentu honetan protagonismoa behar duela eta aktiboa izan behar dela, baina independentziaren aldeko prozesu bat martxan jartzeko. Labur bilduz, esango nuke, ulertzeko, zer gertatuko litzake
Euskal Herrian momentu honetan egun gauden egoeran egonezean Kataluniako egoeran egongo baginateke. Norbaitek pentsatu du hori, hau da, Katalunian gertatzen ari dena hemen gertatzen egongo balitz, presoen gaia konponduta egongo zen, bai ero ez, ero horretzago izango zen konpontzea, bai ara ez. Eta gu, konbentzuta gaude, presoen gaia segurazki asko zerretzago konponduko litzatekela alako prozesu bat martxan jarrita. Zer esan nahi dugu horrekin? Estatuarentzat, arazo bakarra eta, bai, bakarra esango nuke, presoen gaia baldin badelako oso argi despejatzen du. Ez badiozu beste arazo potoloago bat mai gainean jartzen, bestea ongi kudeatuko du. Beraz, beste arazo potolo hori martxan jarri arte eta horretarako denbora behar dugu, guk erabiliko ditugun dira baliabide guztia, presio herritarra, mobilizazioa, nazioarteko lana, ibilbide juridikoak, zirrikitu juridiko guztiak, alik eta preso gehien etxera ekartzeko, denak etxera ekarri arte. Hori izango da gure posizioa. Bueno, aurrera. Datu batzuk, ez, edo pizka bat puzzle bat osatzeko ja iraganari begiratu diou, orainari gutxi gorabera ere bai, goazen pizka ta aurrera begiratzea eta etorkizunari begiratzea. Bueno, estatu krisia ni uste begibistan dagola, PSOE bera amildegiaren ertzean hortxe dabil. Podemos sortuta Katalunian independentziarako prozesua martxan, urrengo hilabeteak klabeak izango dira horretan. Eskoziak ere iragarri berri du, bigarren erreferendumerako pausoak emango ditula. Eta, bueno, kontestu nahiko mugitu horretan, Euskal Herria ikusten da hor erdi geldi, ez? Nola irudikatzen duzu ezuek urrengo hilabete eta urtetako egoera? Ze testu inguru nahiko ematen du aizetsua datorrela. Bueno, mundua oso komplikatua dago. Gaztekin hitz egiten dutenean ebai, esateiet, gerrak nun nahi. Daude, uste dut, da izen ba gerra, 71 milioi errefuxiatu munduan, eta gerrak ez da egiten badia, baina hamarnaka gerra. Orduan, mundu hau injustua da, eta zapaltzaileak eta zapaldua daude. Eta horrek sortzen ditu fobiak munduan. Egoera horren aurrean egin dezakegu, beste mundun bat egin, eta txikitasunetik esan duen bezala mundu aldatzen saiatu gure herritikan, edo mundu horretan ea nola edo ala mantentzen gengu goien eta ez azpian. Fobiak sortzen dira esaten nuen eta horregatik sortzen dira. Pentsa Errusian, gara batean Sovietar Batasunean, homofobia dago. Eta Europan, xenofobia. Eta ehundaka emigrante zaizkigu eta refusiatu hiltzen nahi zaizkigu itxasoan egunero. Egoera oso oso komplikatua da, oso gordina eta zaia. Orduan, bi aukera dauzkagu. Nola edoala, hor norbera bere burua salbatu eta eroso sentitu, eta modu batea do bestean, zapaltzaile bilakatu ere bai, azpikoa zapalduz, eta horregatik irabazten du PP Espainian, eta alderdi ultraeskuindarrak hainbat herrialdetan, jendea baita gutxi daukanak ere salbatu nahi duelako bere burua, gehiago aldatu gabe, edo beste aukera daukago, eta da mundua aldatzea. Eta mundua aldatzea lehen esan dugun bezala txikitasunetik, abantaila dugulako, eta gu bezala beste herriak. Eta horretarako hasi behar dugu, geure buruan sinisten, geure proiektua lantzen, proiektu independentista, nola ez, eta indarrak biltzen, sektoreka, tokia emanez, jendeak parte hartzean, denon artean inbar dugu, lehen aipatu du Laurak absolutista eta zera, eta hori alde batea utzi, denon artean umorearekin, eta bat, eta bat. Eta hor, ikusten dut, eta Rafarekin bultatuko naiz berriro, bi egin behar aurrera begira. Batetik handa, mugimendu aurrerakoietatik, ezkerratik, abertzaletasunetik, proiektu bat landu herri honetarako, proiektu independentista bat, eta hori esan bezala jendearen partaidatzarekin egingo dugu, eta jendearen aportazioekin, eta horretarako ere ateak zabaldu bardia eta aukera eman. Eta bezaldetik herri bezala,
Osea, ezkerrak, eskuinak, erdiak eta besteak bakoitzak bere aportazio egingo du, baina herri bezala ere behar dugu, Katalunia aipatu da orain, herri bezala behar dugu proiektu bat. Proiektu independentista bat ere bai, landu. Eta hor pizkat ikusten dut Rafaren aldeko plataforma bat sortu da gargo ezean, ez? Nik esaten nion Rafari azken bisitan. Bueno, plataforma sortuko da eta segurazki plataforma sortuko dalako etzara lehenago kalerateako Arnaldo ateratzen bezala. Baina balore bat emango zaio zure personari, Arnaldorenari, eman zitzaion bezala. Eta etortzen zarenean berriro lasartoriara eta Euskal Herriera, nik ikusten du Rafa, eta gargo ezean aipatu dituzte hitzak, estrategikoa, aurrera behiratzen duen persona, komprometitua, dena ematen duena, tal. Ikusten dut, hoietako batean. Edo ezkerretik, abertzaletasunetik, hemen erondan daudenak eta egiten nahi dian bezala, proiektu hori gauzatzen, edo herri bezala, beste pentsakera eta ideologia dauzkaten beste pertsonekin batera, herri bezala proiektu bat eginez Euskal Herriaren zat. Eta nik, Rafaekin bezala, eta etxeratuko ditugun gainontzeko guztiekin bezala, eta herri honetan dauzkagun aktiboekin, personekin batera, dudari gabe ikusten dut, itorkizun, oparo bat gure herriaren zat, errezago gure herriaren zat, munduaren zat baino. Baina gure herritikan eginda munduare aldatuko dugu eta horretarako aukera handia dauzkagu. Esan bezala, geurea dalako kolorez betetako proiektu bat. Eta koloreiek atera behar ditugu, txuri beltzeak nahi gaituzte pankartari helduta, oiuka, triste, serio, eta bueno, emarko dugu oiu eta heldu beharko dugu pankartai. Baina batez ere gure koloreak atera behar ditugu, dauzkagun gaitasun guztiak, dauzkagun balore guztiak, mundua horrelakoa izango dalako, edo ez dalako izango bestela. Aiga, azkeneko bolara hontan, aidea, pizkate koloreak eta piropoak eta teatzen, antzematen da. Ez duzu antzematen zuek, hola, pizkat, bai ez. Nik ez dut uste hemen geldi gaudenik. Egia da, mugimendu gehiago itxuraz, ikusten dela Katalunian edo Eskozian edo, baina ez dut uste geldi gaudenik. Batzutan ikusten duzunean emakume bat ordun, geldi, sofan, galdetzen diezu ze. Ezer egin gabe? Ez, gestatzen nago. Eta egiten ari da. Baina egiteko modua da, hain zuzen ere, patxada hori behar duelako egiteko. Eta nek esango nuke, alde batetik, nekea, urte askotako borroka mingotza eta latzaren nekea, beste alde batetik, kuriositatea, bestei nola erantzuten dieten, eta beste alde batetik, ba, pausua aldatu beharra, horrek itxura ematen duela, ba, hemen geldiago dagoela kontua, eta nik ez dut uste. Nik uste dut elementu objektiboak daudela eta subjektiboa falta dira. Elementu objektiboak daude independentismorako, deskuidatzen bazarete Katalunian baina askoz ere gehiago, Katalanek beti esan digute herri independentista hau zela, transversala zela, beraiek independentismoren alde zeuzkaten kolektibo, adin konkretu bateko kolektiboak, gurean umetatik nagusitara familia osoak joaten ziren independentismoa errebendikatzera, aldarrikatzera, manifestazioetara, eta gero objetiboki ere estatu egiturak osoagoak eta hobeak ditugu Katalunian baino. Hemen elementu subjektiboa da, momentu honetan kolokan dagoena. Eta hori da osatu berrera iki behar dena. Nola? Ba, nik ikusten dute moduan armiarma batekin konparatzen dut, ez? Armiarmaren zarea oso sendoa izan daiteke, baina bere indarra ez dio ematen ariaren loditasunak. Indarra ematen dio ariaren kopuruak. Hau da, armiarma sare bat eraiki behar dugu, oso konexio ugarirekin,
batetik bestera herri mailan mugimenduak, kolektiboak, sektoriala erakundeekin, erakunderi gabe, hau da, oso sare tupitua, oso itzia, oso sendoa, kopuru handiarekin, eta horrek emango dio sendotasuna armiarma sareari, ez? Hau da, ehun sozial hori deitzen dena. Tartean sindikatuak, tartean egituratuta dauden mugimenduak eta ez daudenak ere bai. Eta horrela nola edoala joan subjetibitate hori pizten, indartzen. Azkenen hauteskunde hauetan, nik alde ikaragarria nabaritu nuen lehenengo astetik azkenengora. Bizpairu aste izan dira eta lehenengo egunetatik azkenengora alde ikaragarria nabaritu dut, hain zuzen ere, subjetibazio prozeso bat egon zalako tartean, ez? Nik apostu bat egin nuen, gainera, maitzak komentatu nizkio, gainera, Arnaldo hori komentatu nion, eta esan nion, haizu, hirugarren eta esan zidan, no me jodas. Eta erratu nahi, zorionez. Baina, sumatzen nuen percepzioan inguruan, eta inguru zabala da, unibertsitatean eta beste eremu askotan, percepzioa zen askoz ere txarragoa, askoz ere subjektibitatea zuntzituago zegoela. Eta gero ikusi dut nola joan den hori errekuperatzen eta nola sortu den ilusio bat, ez? Eta gehiago sortuko da oraindik ere. Orduan, nire ustez, hori da, ez? Armiarma sarea egiten joatea. Bueno, ba, lehenik eta behin ikusten da Rafari gutxi gelditzen zaiola ateratzeko, porque ja porrotxere hasi da pentsatzen zelan egin behar dun. Nik esan behar izuek guk ere desente pentsatzen ari garela horretaz. Ez dakit hau asko lazaituko dun bere familia, baina neri ere alakorik gertatu zait, ez? Nik nola ikusten ditudan datozen hilabeteak eta urteak, ez? Bueno, gogoratu behar da, bere garaian estrategiaren aldaketaren apustua egin genunean, guk azterketa bati atxikitu geniola estrategia aldaketa horren beharra, ez? Eta bestea beste gogoratzen dut, komentatzen genituela, bazirela faktore ezberdinak alako apustu bat egiteko, ez? Eta bat ikusten genuen, ba, garai aretan ikusten genuen, ba, Latinoamerikan eta barrean eta hainbat tokietan, ba, estrategia politiko-militarrak planteatzen zituzten movimendu gerrilariak eta bar, ezkerrekoak eta bar, transizioa egiten ari zirela estrategi demokratiko eta masa estrategiaren alde, ba, uste den Tupamaroen kasua Uruguaien eta bar, eta goratzen du, komentatzen genula gainera, eszepzio bat zegoela horretarako eta Farkeko eszepzioa zen, eta auguratu egiten genula, ja, orain dela 8-10 urte, horrek ere transito hori egingo zuela eta zorionez egindu, bueno, orain zailtasunak baldin badituzte ere, eta ikusten genuen hori horrela zela, ez? Eta bigarrenik ikusten genuen Europan ere aukerak zeudela, ba, estatu berriak sortzeko, beti ere estatu horiek sustengu demokratiko eta gehiengo demokratiko batek bat atzean baldin bazuten, ez? Eta orduan ez genuen Kataluniataz mintzatzen, Katalunia zegoen beste parametro politiko batzutan, goratzen du Flandriari buruz hitz egiten genula, eta Eskoziarena pixka eta aipatzen genula, ez? Eta orain ikusten da, Katalunia nun dagoen, eta Eskoziaren bigarren referendun horren aukeraren mai gainean dagon, eta guzti hori, ez? Orduan, askotan esaten dugu, sekulako baldintza objektiboa ditugu, urrats kualitatiboak emateko askapen prozesu nazionalean, eta hori horrela izan da ere, bueno, ematen du, geldiri gaudela, bera, Laurak esaten bezala ez gaude geldiri, baina sensazio hori daukagu, eta askotan galdetzen dugu, eta ze faltatzen zaigu, eta, bueno, ezkera bertzalean esaten duguna da, faltadena ezkera bertzalea da, faltatzen zaretenak gugea. Hau da, politika ere askotan animo estadua da, eta horren aipatu du azken hauteskundeen kampaina. Hauteskunde kampaina hori aldatu dena animo estadua izan du da. Eta horrek emaitzak ekarri ditu. Eta hori oso funtsezkoa da, datozen hilabetetan egin behar den lan egiteko. Ni asko zeba ikorragoan nengoen hauteskundeekin Laura baino, eta egia da, ba, asko jokatzen genuela, eta zorionez ondo atera dela, eta horre lasaitasuna eman behar digula zer egitekoak ongi aztertzeko datorren urte eta hilabetetan. Nik hiru esparrotan ikusten ditut, laburki esan da egin beharrekoak. Nik uste dut independentismoak herri honetan
bere estrategia osoa reorientatu egin behar dula berriz ere, proiektua refundatu egin behar dula, eta dauden tresna guztiak beste parametro batzutan jarri behar ditula. Hor badago sorturen refundazioa, Etxe Bilduren are beharrezkoa dela iruditzen zait, Herri Mugimenduaren are beharrezkoa iruditzen zait inoiz ez dugula estatu bat izango bakarrik alor instituzionaletan gehiengoak osatuz, ez badago herri mugimendu potente bat pulsu hausteko, hau da, estatuaren erasoaren aurrean soilik herri mugimendua, herri antolatua eta herri mobilizatu batek eman dezagun berma aurrera egiteko, eta beraz, uste duana da reorientatu, rekaraterizatu, eta herri honek prozesu soberanista bat martxan jarri behar dula Kataluniak egin duen bezala. Ez segurazki epe motzean, segurazki etapak erre beharko dira, segurazki berriz ere Madridera jun beharko da marko berri batekin, segurazki blokeo berri baten aurrean goera, baina perspektiba horretan jarri behar dugu. Alor sozialean, uste dut argi eta garbi planteatu izan behar dela datorrena datozen hilabetetan, kanpaina elektoralean horrela esan dugu, eta hori da datorrena, pensio reforma berri bat dator, reforma laboral berri bat dator, murrizketak datoz, hori horrela da, 21.000 milioiko murrizketak datoz estadura, horrek esan nahi du murrizketa soziala badatozela, KABeko eta Nafarroko aurrekontuetan ere nabarmenduko direla, besteak beste diru sarrera gero eta gutxiagoa direlako eta bar, eta beraz, horren aurrean uste dut, Euskal Herriak martxan jarri behar duela, ez dakit nola deitu, ez dakit mareak deitu, ez dakit nola deitu, baina bai marea sozialak murrizketan kontra, eta Euskal Herria murrizketa sozialen kontrako ero murrizketa sozialik gabeko lurralde bezala antolatuak izan beharko diren rebindikazioa, mobilizazioak eta antolakundea sortu barrila. Eta horretan bai uste dut, eta bueno, Rafari buruz hitz eginda, horretan Euskal Herriko gehiengo sindikalak baduela zeregina, zorionez ere hasi dira lanean, ela talaben artean gauza bestera batetara planteatzeko, eta nik egiten dudan prebizioa da, murrizketa sozialak ere palanka izan behar dira, beste alternatiba sozial bat aldarrikatzeko, eta baita ere buru jabetza aldarrikatzeko, eta hirugarrenik, eta honekin bukatzen dut, uste dut, legislatura hau izan behar dela, gatazkaren ondorioen inguruan dauden egiteko hainbat gauza, definitiboki egiteko, gure eskutan dauden guztiak egiteko, hau da alde bakartasunetik egitekoak diren guztiak egiteko, eta baita ere, gero, aldebikotasunaren, estatuaren parte hartzea behar duten horietan ere, uste dut, hor alde bakarreko ekimena plantatu behar direla, presoen eztabaida egin behar dela, presoek erabakiko dutela zer egin, zirrikitu guztia bilatu behar direla, eta gure asmoa izan behar dela, definitiboki legislatura honetan gauzak bideratuak ustea, definitiboki gatazkaren ondorioen konponketa integrala eta eskalanatua emateko. Hori ikustu du direla gure xedeak, horretalako ari gara gure burua antolatzen, baina lehen aipatu izan dudan bezala, guk burua antolatu dezakegu, txosten izugarriak egin ditzazkegu, baina Euskal Herrian bakarrik gauza bat falta da, Euskal Herrian alako prozesu bat martxan jartzeko eta da gu gea. Gu kalean, gu antolatuak eta gu mobilizatuak eta borrokan. Bueno, denbora ere badoa, nahi baino gutxiago dakau, eta nahi nizuen zuei ere aukera bat eman, baten batek bueno, interbentzio galdera edo iruzkinen bat egiteko, denbora gutxi dago, baina, bueno, 5 minutu hartu ditzakegu hortarako, baten batek gogoa dauka, zerbait esateko, zerbait galdetzeko. Beste lani badu beste galdera bat, ja bukatzeko, espero dut ez gehiegi luzatzea, eta gero Naikek ere iz batzuk bota behar ditu, eta Jose Marik kanta bat bota, egin behar du, osea, momentikan. Baina, bueno, nik nahiko nuke galdera bat egin, eta horrekin ja behar bada bukatu, bueno, ez gaude oso ituta olako planteamenduak egiteko, igual, baina sortuk 2026-ako aurreikusi du Euskal Errepublika Konfederal bat. Ez dakit, batzuk behar bada kritikatu dezakete ze, 26 arte itxoin behar dugu, beste batzuk optimistegi hartu dezakete, errealista iruditzaizue, posible ikusten duzue, bueno, nola ikusten duzue? Bueno, ni gauza da poste nau, ez, eta da, bueno, askotan independentismoak
errebindikazio esparruta mugitu izan du bere ildo politikoa, esloganen inguruan eta bar, eta nik uste dut derrigorrezkoa zela momentu batean gure proposamenak tasatzea denboran, ez? Orduan, ez da hain importantea izan 26, 23, batzuk gainera oso, nik asko posten naiz ni baino optimistagoak egotea badaudela herri honetan, eta iruditzen zea Euskal Herrepublika independente bat eguneko 2026an izatea oso berandu dela. Orduan, ni posten naiz halako baikortasunarekin ikustea, ni 26an baldin badaren ni konformatzen naiz. Baina bai iruditzen zait importanteena termino, lehen aipatu dugun termino psikologiko eta animikoetan, ez? Hau da, guk tasatu egin behar ditugu helburuak. Eta beraz, hori da gure xedea. 2026an Errepublika independente bat izatea. Eta hori horrela egiten balin baduzu gutxienez permititzen dizu planifikazio egiterakoan urrats guztiak planteatzea helburu horretara heltzeko. Agian etzera heltzen, baina esatea independentzia Euskal Estadua, independentzia Euskal Estadua inoiz tasatu gabe eta inoiz planifikazio zehaz bat egin gabe horren inguruan eta bide bat marraztu gabe, baskoz ere kaskarragoa irutzen zait, zen eta horrek azkenean mobitu egiten zaitu gauza batean oso eteroa, oso ambigua, ez? Independentzia konsigna bada, baina noiz materializatuko dugu hori. Ba, indar harremana daukagunean, eta beraz nik ez dut ez optimista, ez pesimista ikusten dut razonablea. Zein dan arazoa? Arazoa da, herri honek sinistu behar duela, ero herri hau eraman behar dugula sinistarazera hori posible dela. Hori lortuko bagenuke 2, 3, 4 urtetan, bidearen erdia baino gehiago eginda dago. Baina hori da, orain, jendea konbentzitu behar dugun afera. Hori da niretzat, eta niretzat garaia zen definitiboki jartzeko datak gauza guztiei. Bestela iruditzen zait, askotan ildo politikoak martxan jartzen ditugula, eta ez ditugula balantzeak egiten. Eta zu, balantzeak egiterako, lehenik eta behin helburuak garbi uki behar dituzu. Bestela ezin dituzu balantzeak egin. Eta nik uste politika gintzan, balantzeak egin behar direla, eta ardurak ere mai gainean jarri behar direla. Oda, nik sortu horregaitik, bueno, ni sortuko naiz, ba ez du sortu zorionduko, baina bai esango nukena da, gutxienez ausarta izan da, jartzeko mai gainean data bat, eta data horren inguruan gero egingo dugu balantze bat, baina definitiboki bagoaz gauzak zehatzekin eta gauzak egitera, eta gu, konbentzituta gaude hori posible dela. Bueno, nahi etorriko da, hitz batzuk egitea. Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik beroenak etorri zareten guztioi, eta bereziki Arnaldo, Laura, Iñaki eta gure porrotxeri. Eta bigarreni barkatuko jazute, Rafaren... Txikita antitia maten nion ere bai. Rafaren semea izango naiz, baina nik papela behar dut diskurtso bat botatzeko, oraindik ez dut bere... itzegiteko gaitasun hori, eta bueno. Aipatu den bezala, ia da 7 urte igaro dira, ez? Polizia operazio hori eta politikoa ere izan den hori gertatu zela, eta ia 7 urte dira gure bizitzak ere errotik aldatu zirela. Gure bizitzak aldatu zituen operazio polizial hori, ez? Eta esan daiteke lehen egunetik bertan, Lasarte horiako jendea gure inguruan izan dugula, gure akulio izan zaretela une oro, ez? Eta bai esan dezaket, donostiar izan jaiotzez naiz, baina Lasarte harrere naizela esan dezaket dala. Ikusita, salbuespen, azken hauteskundeetan donostiarra gehiago nintzen Lasarte harra, baina bueno, hori egunaren arabera izaten dut. Gaur urte hurrenaren aitzakipean gehien bat, Euskal Gizartean anztura bilakatu nahi duten gai bat presente jartzean izan dugu, Euskal preso eta iuslari politikoen afera berriro ere bergizarteratzea nahi izan dugu. Batetik hori, anztura bilakatu nahi dutelako eta bigarren mailako gaitzat hartu nahi dutelako zeinbait alderdi eta elite politikok. Eta bloke horri aurre egiteko, bai porotxek eta guk ideia genekan jendeari animatzeko lan mardula dugulako. Batzuk data jarri dugu Estatu Konfederal hori osatzeko, datarik ez dugu jarriko presoak ateratzeko, baina bai urteetako lan mardula dugula. Hori batetik, eta bigarrenik, hau ez da bakarrik pertsonifikazio huts bat, singularrean hitz egiten den diskurtso bat, baizik eta pluraltasun batean, ez hemen preso gehiago daude, islaria daude, eta biktima eta dispertsoa sufritzen duten pertsona gehiago. Horregaitik, lagun batek sasitik, olerki bat eskaini dit, eta bueno, zuei ere
errezitatzea tokatzen zait gaur hemen. Oarkabean bilakatu ginen barraskio, bare kurkula, karakola. Oskola osatu zitzaigun aurrena, gorputzaren armadura. Gogoaren burdin jantzia, antzinako nafar zaldunen babesdura balitz bezala, amaiurren gotortzeko. Eta oskol horretan gordetzen ikasi genuen, arnasa hartzen, kanpoko erasotatik burua babesten, baita bihozminak estaltzen ere, eta egun sentirik berriro ikusiko ez bagenu bezala elkar maitatzen. Kolpatu gintuen karlistadaren zizpak, Gernikako bombek barreiatutako keak, otxoportio eta larragako reketeen odol goseak, diktadore zar eta berrien aizeak. Eta gu barraski jo oraindik, erauntzi eta enbate kontra iraunbide, emeki-emeki aurrera. Kartzelara eraman gintuzten, sasira, erbestera, sorterriri gabe utzi gintuzten, isolamenduaren bakardanean kondenatu usteltzera. Baina ez ekiten ordurako, bihurtuak ginela barraskio, bare kurkula, karakola, nainon egonda ere gurekin izan genezan, etxea. Hau Jon Garmendia Txurillak idatzitakoa, urnietarra, bertsolaria, eta bueno, besarkada berari, oraindik ezin izango da gurekin hemen izan, baina espero dugu beraik ere laizer batean hemen izatea. Eta aipatu dut, hau ez da pertsonifikazio hutsa, aipatu dugu Ibon, Javi, Xanti, Aitzol, Peio, eta guztiak herrian izan arte borrokan jarraituko dugula. Horregaitik, bihar Donostian badugu manifestazio batera joateko deia zabaltzen dugu, eta bestetik ere azaroaren 19an Baionan egingo dena Ibon Fernandez Iradiren askatasunaren alde. Manifestazio horietara garrantzitsua da joatea eta egunez eguneko jarduna ere bai. Orduan deia egiten dugu, eta amaitzeko ja bukatu nahi dut, bukatzeko emango duzuen azkeneko txalo zaplada hori, gu uste dut, askotan jaso ditugula ja bastante txalo zaparra da horiek, porotxek berezik, ni uste dut, ja, hainbazte urtetan, ja, kokauteraino dagoela. Orduan, hartzaile zaldatu nahiko nuke, batipat, falta direnen gaitik, eta bereziki ere, beraien senidei, ez, beraie direlako, itzalpean jarduten duten heroi izengabe horiek, dispertsioa eta sufrimendua egunero sufritzen dutenak, eta nik uste dut beraiek ere errekonozimendu handiena behar dutela, eta txalo zaparradik handiena. Asi que, mi esker denoi. Daike, paperi gabein dezuta. Aita baino beto. Bueno, gaur goizean plataforma orkestu da Donostian, eta Joseba Tapia gureak ere joan eta kantatu indu, eta Dueso kartzelari kantatu dio. Rafaren Aitona behar egon zadako Duesoko kartzelan. Eta orduan gaur kantari bukatuko dugu ere, baina esan deun bezala moretsu, bizitzan jarrera delako umorea, eraikitzailea, alaia eta elkarrekin egitekoa. Eta bueno, planteatu ditugun helburu horiek, seguru beteko ditugula, 10 urte edo 20 beharko ditugu, baina ingo ditugu, munduak ala eskatzen duelako gainera, eta nahi dugulako eta sentitzen dugulako. Eta horren, kantari igual bukatuko deu, eta horren dara egun gutxi Manolo Urbietare joan zaigu, eta gure Manolo. Eta orduan, oize, bizitza kantu badak, ezak izuetako baten batek jakin godun. Bueno, zuela txalokin lagundu, bale? Zueke bai, eh? Venga, bizitza kantu bada, guretzata injustu, neska mutilak hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duena, zorionik ez du. Kantatzen ez duena, zorionik ez du. Mire, bota, bota erritzia.
irten, eta txikia da, eta txikia da. Bueno, ba, txotere jo, eskerrik asko, eh? Eria gugea lokal, zuen bizitante, eskerrik asko, etortzeratik, ore bat guretzako, ere, guztu ondila, zuek hemen eukitzea nola ez, erreferente ondila zate, baitagarriak, eta musia ondi bat, bueno, preso eta senide guztientzat, gaur bereziki, Rafaen ama, izeba, seme alabak, senide eta lagunentzat, seme txiki jaie bai, bale? Bueno, opa.